Goodbye. Hasn't been so. Aintzinatzen ari zaigu, hasi ginen irailaren lehenbiziko egunetan eta ez dakigu noiz arte bilduko dugun, baina sasoina ari zaigu hala ere aintzinatzen, bai. Azken egunotan hegoaldia aski egokia da guretzat, haize hego pixka bat, temperatura goxoak eta horiekin gu gustura ari gaude lanean. Piperrak maite ditu temperatura goxoak, eztiak, ez du euri gehiegi behar, pixkatekin konformatzen da eta poliki-poliki guk pipera gorritua biltzen dugu eta gorritzen da holako temperatura goxoekin. What more than sorry do you want from me? Ezpeletako pipera da, piper klase bat deitzen duguna gorria. Berezitasuna da piper mina dela, nahiz eta ez min bizia izan, piper hori lehortzen da, piper hautsa egiten da eta osagai bezala erabiltzen da plateretan, bere berezitasun nagusia hori da. Lehortzen ezartzen ditugu etxe aintzinean eta hor eukitzen ditugu hilabete batez gehienez. Lehortzeko sistema hori pixkat desagertzen doa eta baditugu bestalde bertze lekuak, pipera lehortzeko. More than sorry can I be before our love fades away. Hemen gaude, pipera bildu eta gero, lehortzen uzten dugun barne batean. Orduan, pipera gorria delaik, biltzen dugu eta behar du poliki-poliki segi ontzen, bere kolorea iluntzen zaio, intentsitate gehiagokin, bilakatzen da eta gainerat bere usaina hazten zaio, ontzen zaio. Eta hemen egonaldi bat egin eta bi, hiru, lau asten buruan labe batean pasatzen dugu lehortzeko. Uste dut, hala asteburu goxo bat pasatzen ahal dela Ezpeletan, gainerat, hegoaldiak behar luke ona izan, eta besta edo egun alai, batzuk balio dute pasatzea, hola, zen, udazkena aitzina doa eta negua hurbiltzen ari, orduan, behar da parte hartu.